Egunon Allendeko juntesarien gazte guztieri eta Allende eskolako gela horieri, badakitz ikusten zauziela, ontsi momentuen zuzenean, konexio bat egin dugune Urdaibai Bear Center eta zuen eskolan artien. Suposatzen dut hor egongo zariela danok, pantalla honetara begire, ni neu ikusiko nauzue, hemen zueri berbetan, eta momentu batzutan, ez nozu ikusiko ze, gauza batzuk erakutsi behar dut edaz, batez be, arrantzalieri buruz, eta suposatzen dut horrego zariela danok adiadi, eta zuen irakasliekaz, eta gauzatxo bat eskatuko zuet. Hemen, galderarik edo itxien nahi baldin baduzue, galdetu zuen irakaslieri eta idatzi daiela, hemen eskumba partien dauen, edo eskerren partien, ez da inundeko zuen zuet, txat horretan, eta nik neuk zuzenean saietuko naz erantzuten zuek egindako galdera guztizie. Lehenengo eta behin, aurkezpena eitxeko ni neu, edorta unamuno naz Urdaibai Bear Centerreko teknikari bet, biologoa, eta hemen egiten dut lan proiektuek ordinetan, zuzenekoak egiten, zueri erakusten eskoleri, zertu gauza dekoguzen hemen, ze badakit zuetariko askok, bizitako zen duela nonoz Urdaibai Bear Centerra, oso gertukoa zarie, gehienak gernikarrak zarie, badauz erborrizetakoak bai, baina ziur nau zuetariko batzuk ezetuko duzuela Urdaibai Bear Centerra, beste batzuk igual ez, eta horregaitik lehenengo aurkezpen egin gotzuet. Hementxe ikusten duzuen hori etxie, hemen ez, hor ikusten duzuen hori etxie, hori da neure etxie, hori da Urdaibai Bear Center, eta hor egiten dugu lan. Urdaibai Bear Center dago gautegi zarteagan, eta beran Urdaibai Bear Center rondoan dauz gautegi zarteagako padurak. Eta padura horretan dago, egazti pilo bat, animali pilo bat, landare dizere bai oso berezize, ure dau, eta ure egote horrek ekarte hotzie janarize, hor bizi dizen, hainbeste eta hainbeste animaliri. Nik lehenako erakutzen gotzuet, nun gauzen, eta zer dan ikusten dana gure etxe honetatik, ze gure etxe honek, urbilduko naz, ze oin guk dekoguz hainbat kamara, zuzeneko kamarak, animalizek eta ikusteko, dekoguz zuzeneko kamarak, eta zuzeneko kamara horretatik ikusten dugu baitxe paisajie. Eta nun gauzen, zuzeneko kamara horrek mando batzuk dekez, nik hartukotez mandoa, hemen dukot, zagu honegaz, manejan dutez. Kamara honek eskerretara, eskumatara, gora, bera, zumemon, eta hori da gaur egingo dugune. Kamara honen bitxartez, ikesiko dugu apurbet, oingo gunetan gertatzen ari den gauza bereziret. Arrantzalearen ugalketa. Arrantzalearen ugalketa, ze barri pilo bat dekoguz Urdaibaire etorri dizen arrantzale biren barri pilo bat. Roi eta landa arranoena. Baina lehenengo, guazen ikustera, zen olako lekutik eitzen dutzudan berba. Zuen herrizetik hurbile. Hemen ikusten duzu Urdaibai Bear Centerra, eta hasiko naz apurbet kamariegaz erakusten, zelan, hor, paduran bertan gauzen, basoak dauz ingurutik, basoak eta gero, egaztizek eta bebai badauz, hemen, oinestakiz ikusiko dugu zen, baina nik aldot zume erabili gero erakusteko zenolako txorizek ikusi daik esan, guazenik aurbilduko gara arrazi, batzutan guztetan jake txori batzuri Amerik ibiltzi, ez pentsatu dala, baina ez da txorizek. Baina, urbiltzen joango gara leku batzutatik, ikusten, zertzuk ikusten dugu zen, lehenengo paduran, da gero, segiduen salto ingo dugu beste kamara batera, purtsuet urruntxu hau dauen beste kamara batera. Urbilduko gara irlatara, ze hau da dana ezegune bat, eta irla horretan sarritzen egoten direz egaztizek deskansetan. Hoi momentuen, ez pentseu egazti kantidade pilo bat ikusiko dugunik, ze gehienak dauz abizi eitzen eta eskutetan. Eta hango direz arrotza jaso, baina batzuk badauz. Beitu, hemen dau, hau irlatxe honeri, beitu ez, zelako leku edan, irlatxe honeri deitzotzagu mokosabalen irla, ze guztetan jaken mokosabaleri, horako mokoa, deken txori zuri, haundi bat zuri, guztetan jaken pilo bat, urbildu gaitezan, zeusen ikusten dugu. Hau da, teleskopizo baten moduen, urbiltzen gara, eta ara, zer topo dugun hemen irlan. Oso egazti berezi batzuk. Mokosabalak, oazen urbiltzera, portxu egetxu hau, hortxe, erdi-zen jarriko dodaz, eta hortxe ikusten duguz, moko hau ingordeta dekez lo dauz. Seguramente egon direz,
jaten goiziesier edo gabaz bebai, eta oin atzeren hartzeko tartetxu bet hartu dabe, eta hortxe, irlan, betxo, ontsa tarra dugu batek mokoa, eta aber ikusteko aukera dugu, eta kaka ingo dugu, betxo, hori be ikusi dugu, hori be egaztizek eineitzen dabe. Eta hortxe dugu, moko zabala, bere moko zabal horregaz, besti esnatu da, eta hortxe ikusi aldozue, hemen Urdaibaiko altxorretariko bat, moko zabalak honek, Holandatik etorten direz, Holandatik, Eta ointxe dauz hemen, oin zirimirize da, oin momentuen, 16 gradutxu dauz, egune ez da hotza, baina zirimirize eta nahiko egun patxala edo egun sosoa. Eta honegaz, moko zabalak ikusi duguz, jarraituko dugu ikusteko zelako paisaji dagoen hemen, ze hau da, itxasadarraren barruko partie, eta oin ikusten duzue, zirimiri eta lambro honegaz, ez dauela paisaje asko ikusten, baina ostantzien amendik ikusten da, bai Busturi, bai Foru, Murueta, eta beste herri pilo bat. Eta gu gauz, Gautegiz artean, hori gogoratu, bale? Eta erakutsi dutzuet gitxi gora bera, zein dan, mugitzen garan lekue, baina ikusten dut guazen, ez daukau depor asko-askoripez, eta guazen ikustera gure protagonistarik nagusizenak zeintzu dizen. Aber, nun dauzen eta zeiten da bizen. Leheneko jarriko dut, arrano arrantzalie hasteko musika apurtxoa, eta joango gara itxasadarran erdire arrano arrantzalien abiziet dauen leku bertara. Bale? Segundotxo bat, ordoie. Eta hori gauzatxo eta esan bihotzu ze arazotxu batzeko nabil, ez da gize bertatu ja konkamariari, urten da sartu ingo naz, segundotxo bat, badezpada, sartu urten bat ingo dut, ze gelditu jat kongelote kamarien leku batean, hori dire zuzeneko gauza, ointxe mogitzen jaku, eta uste doia aukeri eukiko dugule, betxu. Oin gauz, justo itxasagarran erdi zen, ametxe ikusten duzue padurie, eta ona hurbilduko gara, abizia horretan zer dauen ikustera, ze ontxe altzau da eta aprobetxan bidugu. Ze euritxu edalez, segiduen tapa ingotxuz, eta hemen ikusten dugu gauza benetan politxe. Hurbilduko gara asko, izte badoze kamariek, jauen lamar, esan ditzatien neure kide batzueri, ze eure dabiz mobitzen, eta mesedez geldi egoteko. Ere, segundo bat. Lagakotzuet hau holan eta emongoztasuen minutu bat abizetako jentieri itxira iguen zuzenekoa behar da moduan eitzen, alba da behintzat. Hortxe txiko, segidu, segundotxo baten ontxena zuekaz guztizekaz.
Listo. Hemen hau, barriro be. Jantziko deskaskoak eta reinizia ingo goztara be. Apurtxu baten, ze ikuste dutena da, a ber, oin emoten dugu kasu itxen da dela, baina, bueno, arazoak emoten badoztez kamariek, reinizia ingo barriro, eta, ikusi da izun, reinizia ingo dute ostarare kamarie arazoak emoten badoztez, eta segondotxu beti itxarango dugu, ez dakize gaitxik, bakarrik bogitzen hasite, eta hori ez dut gure ikusten gauzenien. Orduen, ametsa ikusten duzue, abiza honetan, gure protagonistetariko bat. Kasu honetan, landa. Eta landan azpizen, apurtxu eta mintxua ikusi duzue zelan egon dizen txitak. Jaizo dizen txitak. Aurten lehenengo biderrez, hainbet urte eta gero, hemen Urdaibaiko biosfera erreserban, jaizo dizen lehenengo, arrano-arrantzale txitak. Baina guazen, hazikeratik gauzak ikustera. Ze, claro, guk oin ikusten dugu dana, eta ikusten dugu zelan dagoen arrano-arrantzale bat, hemen, hau, landa izenekoa da, zelan dakigu landa dela, ze deko erastun bet, erastun laranja bat, eta erastun laranja horretan jartzen dugu T06. Gero erakutsiko zuet beran argazki bet. Eta gero dago bai arra, baina arra ez dakigu nun dauen ondino. Igual arrantzan joango zan, eta ber suertapur bategaz, saioa jarraitzen dugu bitxartien, etorten dan gozarizegaz, unientzako, txitantzako gozarizegaz. Baina, ez badago ikusten ointxe zuzenien be, badekotaz atzo grabaniko irudizek, eta erakutsiko zuet dana. Zue pentseu, erakutsiko zuet nun gauzan. Lehenengo, importantiena uste dudala jakitxe nun gauezan. Gauz, Urdaibaiko itxasadarrien, artian, hau behartia da, eta kanalako ausorantza, eta hemen fondoan, naiz eta hor lainoa gazagoan, hor fondoan egongo litzeke Mondeka eta Laideko hondartza. Eta gu gauz justo kanalako ostrerien aurrien. Jente batzuk ezagutuko duzu zer den ostreri, baina gauz hanbeko auzoan, gaute izarteagan, hementxe abizi daun lekue. Guk segaitxik deko hemen kabara bat, eta segaitxik etor diezona guk urtie direz, hasi ginela proiektu bet arrano arrantzaliegaz, eta arrano arrantzaliek ekarri gendu zen Eskoziatik ontsa ikusiko zuen. Eta eurek ekarri gendu zen nien esan gendu, guazen ipintzera abizia batzuk, bueltan etorten dizenerako arrano arrantzale honek, etxe bat eukide izen. Eta guztetan baiake, berton gelditzu dizen, gero arrautzak eta txitak atateko. Eta ipini gendun horrelako palo luze eta handibet paduran ondo sartute, behitxu, guk hemen sakapalia zulo itzelain, eta hortxe sartu gendun horrelako telefono poste moduko bat, eta gainien jarritzagun plataforma bat. Ikusiko zuen, dana, erakutsiko zuet, dana, ze kamera honegaz, dago kamarie beste palo baten ipinitxe, alboan, eta aldo ikusi dana, arrano arrantzalen begize bebai gure badugu. Eta jarri gendun plataforma bat, ontsa ikusiko zuen, parkatu, eta dago jarritxe plataforma eta ikusten duzu brida batzuk eta gero ganien egur batzuk jarri gendu zen, guk gitxi batzuk, baina gero arrano arrantzaliek eraiki dabe egurrekaz eta arramakaz, hauken doi ganaz, ni erditxik eta honan hobeto ikusten dugu. Erramakaz eta egurrekaz eta erratu dabe horlako euretzako etxe bat, etzie edo oran abizie sendotzeko errama lodizekaz sortu dabe hause abizi. Eta gero arrautzak goxo-goxo eukitzeko ekarri dabez itxosoko begarrak, ekarri dabe goroldizioa, belar finek, eta arrautzak jarri dabez horrelako hortxe, abizia barruen. Abizi da oso handize, abizi erdeko igual metro bat eta erdi edo horrelako zabalerie, pentsa, arrano-arrantzali handize dela, ego puntatik ego puntara dekoz metro eta 70 zentimetro edo metro terdi. Zuek eskue zabalik gitxo bera horren beste da. Eta hortxe, jarri deuz beran arrautzak, eta oin dabilen egiten da, eurize da, zirimirize da, orduen, txitak ez da komeni bustitzie, eta orduen, honek amak, hausera ama, landa, eitzen da bena da, txitak berotu eta aterki baten moduen tapeu. Ze fijeko gara, ze honeri, arrano arrantzalieri, naiz eta eurizeain, eta ure jauzi ganetik, ez diez bustitzen, behitxu. Tantanak, gelditzeak ez, lumatan,
Zuek badakizu zelan guke dekogu zen olako txubaskero batzuk eta batzuk esaten dugu Gore-Texekoak dizela eta ure ez da sartzen, ez da? Inglesez waterproof esaten dana. Bueno, honek luma bedirez waterproof. Eta zer gure dugu esati horrek? Naiz eta uretan sartu, askorik ez dizela guztitzen. Eta luma azpizen dauzen beste lumak eta ziku gelditzen direz. Arrano arrantzaile pentseu, direz arrano batzuk bakarrik, agertuko naz nire ontxe, bakarrik jaten da bena arraine. Eta arrainek arrapetako uretan bota bierdiez. Eta uretan botaten dizenien, gero busti egiten diez, klaro, baina atebatzen dizenien barri dabe ziku. Kentzen dabe honan ura apurbet, eta jak ziketu itzen direz. Eta jak eta esan duten arrano arrantzaliek, arrantzan itzen dabela, guazin ikustera bideo txikiret, grabata dekogune, zelan harrapatzen daben arrano arrantzale batek. Hortxe doi, itxi topetan, ontxe topeko, eta oneri boten dotzatenien, holantxik, agumentakot, eta ontxe segiduen, irakotziko zuet, zelan arrantzatzen daben, onelako arrano arrantzale batek. Hoi momentuen, arra egongo da iguen arrantzan, eta hauseiten, guazen ikustera, behitzu, hor dira. Hemen ikusiko zuen, zuzenien, zelan arrano arrantzale batek zerutik, azpitxik zurizek dire, arrainek ez ikusteko. Hor ikusten da arrain bet, platusa bat, han deko partetik, eta arranoak ikusten da benien, igual 50 metroko alturan, botatzen da misil baten moduen, zabaltzen dotzuz, beran atzaparrak eta behitxu, botaten da uretan, eta harrapatzen dugu arraineri. Eta gero, klaro, uretan barruen sartzen da. Eta hortxe ikusten duzue, zelan, atara da ben, hor, platusa bat, beran abire eroateko edo gero jateko. Eta ikusiko zuen, urekentzeko lumatatik zelan etxen dabe txakurren lez, airien, egingo dugu entxe, ikusiko zuen, behitxu, pla, holan, etxen dugu lako buelta hartxu batzuk, eta listo, jarraitzen dugu egazien, beran arrainegaz. Alucinanti, hori da, arrano arrantzaliek eta arrano arrantzaliek, txaran, oso ondo. Arrano arrantzaliek arrantzan eitzeko erie, hori da. Eta jarraitzuko dugu gauzak ikusten, ze esan dutzu edana, arrano arrantzaliek eguneko arraine. Eta, klaro, ez bakarrik hor bideo bat ikusi dugu, hori Inglaterran grabanikoa da, baina behitxu zelako arrainak ekartetxu zen, eta erakutziko zuen, hontxe momentuen bat, izte gozte, zelan arrano arrantzale honek arrautzak ipini bazen, eta grabagendun zelan ekartzen da den arraine. Hortxe doi, behitxu, guzi, badoi. Etortzen da hor, roi, musarra itzelagaz ikusten duzue, zelako arraine ekarri dutzen landari, berak jandaien. Eta landak hartu eta jan itxen dugu. Eta hor ikusten duzu arrautzie, abizie, 3 arrautzagaz. Jarraituko du ikusten ze, ez bakarrik horrelako arrainek, janen eta jame bai itxen dugu, eta behitxu zelan jaten daben. Eta horretarako, bai erakutziko zuet, zelako atzaparrak esan arraine arrapetako. Horrelako atzaparra handizek, kontu zeukitzekoak, horrelako batek oratzen botzu. Ikusi, ontxe guazen ikustera. Hemen ikusten duzue landa, arrain zati bategaz, eta landan anilie, hortxe ikusten zuen. Goitxik hasite 0,6, eta gero dau T bat. Eta holan dakigu landa dala. Baina, behitxu zelan jaten da bene, gitxike, kentzen deuz zatitxuek, eta bere mokoa gazdoie, arraine gitxike jaten. Fijen, zelako atzaskolak, edo zelako errepiek dekezan, arraine arrapetako. Pasada bat. Hortxe ikusten duzue, prozesu guztia, zelan harrapau daben, eta zelan jaten daben euren atzaparrak oratzeko. Erabiltzen dabe, eta gitxike arraineri okela guztize barrure. Ez dabe jaten, ez zagurik, ez txoririk, ez bestelakorik, honek bakarrik arraine. Ordue. Eta ingoazen, eitxera, itxido beste kamaria, martxan. Eta ingoazen ikustera, zer dan, honetan egunetan pasaudana. Beitu, roi eta landa, roi batez be, erakutziko zuet, roi, ekarri gendun, oindala urtetxu batzuk,
Roi, ez dago amenea, oine arrantzan da bile, arra, ekarri gendun Eskoziatik. Eskoziatik, segukin gendun proiektu etamen, eta proiektu horretan gure gendun arranoak abizie eitzen hastie Urdaibain, eta horretarako ekarri gendu zen gure lagun batzuk Eskoziatik Moskau esan arrano arrantzale txitak, kumiek, Eskoziako gobernuek Moskun, eta ekarri gendu zen Urdaibaire, eta hemen hasi egin gendu zen. Ze lekutatik? Behitxu, olako lekuetatik ekarri gendu zen. Hau da, Eskoziako lur batzuk direz, Highlandsak deitzen direz, eta hemen, baso honetan, ikusten da arrano arrantzalien abizia bat. Hemen, eskutatute, hemen, behitxu, urbelitzen banaz, hemen ikusten duzue, olako plataforma bat, hortxe jaizo zan Roi, gure arrano arrantzalie. N3 erastun hori zerekon arrano arrantzalia. Gu zein gendun? Gure lagun batzuk Eskoziakoak, hemen ikusten duzue gure lagun bet, hau gizona, honen gizonen izena da Roi, eta beran omenez jarritzagun izena gure arranoari. Eta hor behien, ikusten duzu ez zelandeko izan, arranoak ontxe momentuen abizatik bajatute Urdaibaire ekarteko. Claro, guk hartu eta Roik hartu ban eta arrano honek sartu horrelako kutxa batzutan eta abioiez Aberdinetik, Eskoziatik, Londonera, Heathrowra eta Heathrowtik Madrilera, Barajasera eta Barajasetik hartu furgonetan eta Urdaibaire ekarri gendu zen lehen gortien 13 arrano arrantzale. Eta, klaro, ona llegazien amentxe ikusten duzu ez, honetan kajatan bakoitzien 3 arrano arrantzale, eta hemen gabiz ja, gure lagun batzukaz, gure langile on batzukaz, arrano arrantzaleetan adituek, Mar eta Javi, arranoakaz. Hemen ikusten duzu Roi, txikitxuten. Txikitxu izen zanien, begiratu, begizepe laranja kolorekoak eukitzen da bez, txikize dizenien, gaztie dizenien, da gero hori ze. Eta hemen be fijeue, zelako atzaskolak. Jaizoten dizenetik, dekoiez atzaskolatzuk, jaizoten dizenetik ez, baina grasi etxeniak ez, eta kontuz eukitzekoa. Eta hemen, gabitzen egiten da, erastune jarri. Erastune jartzetzaue, eta gero kaizola baten modukoan sartu, oso zabala, eta begiratzen Urdaibaiko paduretara. Eta hor jateko emotetzago, eta behitu, erastune jarritzago esenien, hemen ikusten duzu ez. Erastun bat metaleskoa, eta beste bat, horize, letra batzukaz da zenbakizegaz. Hau izan zen, P2. Eta hemen ikusten duzu zelako atzaskola dekezan, zelako erpiek, arrainek arrapetako. Gero guk jateko emon biertzague, kaizola horretan, baina kristal espia batzuk dauz emoteko ez ikusteko geuri, eta egun baten ja, hasten dizenien nahiko, hemen, lehenengo hegaldize askatzen duguz, eta hortxe urteten dabe Urdaibaire, egazaitxera. Eta hemen ikusten duzuen hau da, Roi, gaztie izen zanien, 4-5 aste eukiba zenien, barkatu, 8 aste eukiko zen, hilebiko edadi eukiko ban hemen, luma zurizkek, eta begizek laranja kolorekoak. Hau da, Roi, gaztetxutan. Oina ber suerti dekogun da ikusten dugun ja nagozitzen. Ibil izan hemen, mundekatik, eta denporatxu baten, arrainek arrapetan, bere kuadrili egaz, ze beran anai arrebak bela ekarri gendu zen batzuk. Eta gero, gu jarraitu ditzen gendun, eta horrelan radio bitxartez da GPS bitartez eta nondi nora ebilezan, eta egun baten hasten direz egaz eitzen, irailien eta upilako bidai egiten dabe. Urdaibaitxik urten, penintzula osoa gurutzatu, itxasarra gurutzatu hemen Gibraltarretik edo Albotik, eta Maroko guztizia gurutzatu, Mauritaniak desertutik barrutik sartu gurutzatu, eta Senegalera arte, bidai itzela eitzen dabe. Eta guk euren atzetik jarraitu dugu, eta joan gara ikustera gure arrano arrantzaleak negue pasatzen daben lekuetara, Senegalera. Eta hause honetxe direz, argazkizek eta araren duzenak, jakitzeko zelekutan bizi dizen, hortxe. Neguen, negu guztizetan etorten direz arrantza asko dauen leku batera, ze biherdabena da arraine jateko. Eta beste lagun batzuk bebadekez, oso berezize guretzako. Baina, antxe goten direz, beste gazti batzukaz, eta leku zoragarri baten. Senegalen. Eta gero, klaro, pasatzen dago urte pare bat, eta urten behitxu zer gertatu den. Agertu jakuz, arrano arrantzalebi, bat Roi, 2013an jaizotakoa, eta bestie landa 2018an jaizotakoa, Roik 8 urte egingo txuz ontxe ekainien, eta landak 3 urte intxuz. Orduen, pentseu, ondino gaztetxu direz, baina ja behin, ona etorri dizenien, sorpresie, egon da, ze eukidugune da itzelesko suertie,
ze etorriko gara hona, itzelesko zuberti ez, abizia bat hartu dabe, abizia horretan arrautzak jarri dabez, eta arrautza horretatik txitak atara direz. Arrautza bat jarri ben, apirilen 19 zen. Bigarren arrautza 22 zen, eta hirugarrena 26 zen. Orduen, hasi ziren inkubaten, bigarrena jarri eta gero, eta joan dan domekan, goizeko 6etan ikusi den duen gauza bat izugarri zen. Zelan jaizote ziren txitak arrautzatik. Eta gure badozue, erakutziko zuet, zelan jaizo ziren. Topakot, lehenko eguneko bideoa, epiniko tamen, handitxukot, txarone, ingo tolan, aumentakot, eta oin erakutziko zuet bideo hori, pasadan domekan goizeko 6etan eta zelan jaizo ziren arrautzatik leheneko txitak. Hor da. Hemen ikusten duzue mie, kaso itxeazten, ontsi. Eta hordeko arrautza bat, eta ia oskola ikusten da. Eta barrutik zelan urten da ben, hor txerabil urteten beste bat, gitxike, beranaman hankan ondoan, eta fijau zelan beranama, ibiltzen da arrautzen ondoan, atzaparrak barrurantza sartu den, minik ez etxeko arrautziari. Eta hor ikusten duzue, Urdaibain jaizotako lehenengo txitak zelan ataratzen daben, burue, animo, ez da atarako daben, zer denpora pile bat egon zan hor, oskolan barruen sartu den, batek bai, bat txikitzu, jaizio barri ontxe, Urdaibaiko lehenengo arrano arrantzaliek, eta ikusi zelan zaintzen daben, eran amak, Oso irudi politxe ikusi gainkena. Eta honek izan ziren lehenengo txitabizek, baina horrezta gelditzen sorpresa, ze hirugarren arrautza bat eguen. Hor bitxartien egongo da hirugarren arrautza bat. Baina hirugarren arrautza aldinok urten barik egon da. 3 egun berandu hau atara da, baina ikusiko dugu baitxe, zelan arrano arrantzale honek elikatzen da bezan beran txitak, Hemendik galdetzen duzkue, ia zenbat urte bizidan arrano arrantzale normalien. Ba, esango zuet, normalien arazorik espadeke, ze arazo asko dekez, 30, 40 urte, tranquil bizilei arrano arrantzale bat. Edo gehiago bai, ez dakigu. Baina arazo asko ikutzen dabez eta gehienak guk sortutako egizakize. Eta bat izaten da oso deigarrize, ze jentik igual pentsako du, tiroa botata, batzuk bai, batzuk tiroa gazilde dauz, eiztarizek edo, eskopieta bategaz hilde, baina arazorik larrizena da elektriko postiek. Eta kable elektrikoak zesarritzen jarri egiten direz poste elektrikoatan eta egoagaz ikutzen badabe kable bat, hile itzen da. Eta hori gertatu jaku guri bebai, arranoakaz, gero erakutziko zuet igual, topeta duten, segundotxo baten, ze igual topakot, amen, txarone, nik uste dut topako dutela, amen, nik uste dut baietz, bai, topadot argazki bet, eta ikusiko dozu ez zelan, amen, elektriko poste honetan, pena eta tristiera ikusiko dozuena, baina jakitu izen bizarie, elektriko poste hau dau oizeko maldan, Durangorantza, eta egun baten ikusi den duen arrano batek posizioa denpora guztitzen leku bardinien emote euskule. Urbildu ginen ara, eta aize izan zan gure tristura ikusi den duenien arrano arrantzale bat, P3 elektrokuteta eta bertan hilje. Honek, espan aguanteu eserez, hau jaizo eta berehala, hilebetera elektrokotatu egin zan. Honek, espaneuki bizi gehi horik eta guretzako penie. Horregaitxik dinotzuet, arrano arrantzalietan gure kaltiek espadire, lasai asko bizi aldirez. Gero, kontuten hartu bidozue bai, migrazioa itzen da dena, itzela dela. Senegalera arte joan bidabe, eta gainera Senegalera arte, gurutzatu behar dabez, mendikatie, gurutzatu behar dabez, desertuek itxosoa, eta hori be arriskutxue da. Baina arrisku hori gehiena, esan dutzuet, poste elektrikoa. Asko eta asko hiltzen direz elektrokuteta. Eta gero, beste batzutan, badeko izetzaiek, bai. Baina, normalien aserizek eta basurriek eta ez dutzi egiten ezer. Alto bizi direz eta egaz egiten dabe. Lurrera gorten badiez, bai, kontuz. Baina, bai badau, ontz handiz ereitzen da, egazti bet oso handizen, eta batzutan, baina menesteko gu, harrapatzen dugu arranoren bat ala beste. Baina, oin, guazen ikustera, zelan emotetzien, jaten landak euren txitari.
eta sartuko gara, behitxu, ontsi ikusten duzuen, hortxe, txitak, ondino jaizo barri, ondino batak ezin jo baltzeu ez da buruebe, eta hortxe dabil, arrain zatitxu bateaz, eta eurek eskatu. Behitxu, esan zoztien lego gune, eta egiz da, emoten dabe dinosaurio txikitsuek. Baina ez direz, direz, arrantzale txitak, oso berezizek, antifazagaz. Eta ikusten duzu edizela lumatxoa dekoiez, eta baltzak eta zurizek. Eta hor eskatzen. Baina, hor ez da gelditzen gauzia. Ze, klaro, egon gara berbetan, 3 arrautza aukida bezala. Ba, ez da gizu batzo zelako sorpresi. 3. arrautzatik txita barrize jaizoa. Txita bat oso berezize. Eta ontxe erakutzeko zuet, ze txita dan hori. Uste dut, izena deia jarriko txauela, eta deituko dugu, nik uste dut, zuri. Eta esango zuet, zeraitxik. Bakarrik lehenengo irudize erakutziko zuet, igual, zuek ja jakingo zuet, saiatuko naz sartzen, nondekot, bai. Bueno, gauzatxuet erakutsi diotzuet. Ze, jentiek galdetzen dozte batzutan, txaran, jentiek batzutan galdetzen dozte, bueno, zue galdetzen duzu ezen bat pixitzen daben txita bate jaiotzelakoan, ba esango zuet, gitxi gora bera, 25 gramo, edo gitxitxo, ez, olako txikitxo da. Arrautza baten barruen sartzen da, baina gero, egunetik egunera hasten doa eta jaten doa pilo bat. Eta erakutsiko zuet, gauza bat importantie. Zelan jaizoten dizen. Normalin txitak eukitzen, hau da hori askotxo bat, baina txitak eukitzen dabe mokoan horrelako gauza gogor bat, eta barrutik, tak, arrautzie apurtu etxe dabe. Kanpotik ez dutzi laguntzen, barrutik eurek agintxo horregaz, pikuegaz, trak apurtzen da arrautzie urteteko. Hauxe da gure izin dutzunean erakutzi. Eta egon gara berbetan, zer da jaizo dana ba? Betxu, guazen ikustera. Atzo, jaizo zan gure lagun politue. Hemen dekozue, atzoko txita. Ondinok debil, baina gauza berezi batekona. Zurize da. Zurize. Txita hau albinoa da. Esteko lumatan kolorerik. Aiba, betxu. Segundo bat, urten behar dugu, harineketan, eta kendugu nazerritxik ze roi etorri da, eta arraine ekardeu jateko. Hortxe, ikusten duzu zelako arrain zatize. Ekari daben roik, kasu etxe mazte kamariek, behintzet, urbiluko naz. Eta hasiko jake txitari jaten emoten, guazen ikustena momentue. Betxu, ala, txita baten bera gure jan, baina amak ez dutzu izten. Aiba da marka. Ekari daben arraine ganera, ez da lasunbet, ez da muble bat, da lupina baten zati handi bat ekarritzo betxu. Hor da, urroi, haitxe, eta antxe hasiko jake emoten txitari jatekoa. Eta hortxe da zuri, eta nik ez dakitz ikusten da, edo ez da ikusten, zen egizepe bai dekoz oso larrosa kolorekoak, eta berai euren nebarrerak handizio badirez, orduen jatekoa errez aurkentzetzie. Baina nik uste dut eurepe emongo dutziela. Urbiluko nahi, ala, haitxe joan da, eta behitxu, itxi duzku, amen, arrain zati bategaz, eta ontxe momentuen, zuzenean, danok ikusteko aukerie, hortxe. Katxit laporra, kamari dabileitzen, bera, gure dabena. Eta, nik gure dutena da, zuer irakutzi, zelan txitak, jaten daben, arraini. Eta gaina gure dugu ikusi, txita barrizek, jaten daben, emoten dutzen jatekoa, ze jan bierra deko, hasi gure badeu. Baina ondinok oso nekatute dau, ze atzo hasi izan. Bestiek ikusten duzue, eten barik jaten dabela, hortxe, esate ozta zure bebai, zeize jarriko txagon txitari. Bateri seguramente zuri, beste bizeri ondinok ez dakigu. Baina joango gara pentsatzen, ondinok ganera, amendik hilabetera arte, ez dugu ikusiko hasten doazen edo, uste dugu baietz, eta egingo dugune da, itxaron erastune jartzera joaten garan erarte, eta orduntxe ipingo txagu isena. Ikusten duzu hemen, zelako arraine ekarri dutzen, lupine, eta zelan alkar banatzen da bik, baina zuriko itxeduek, ez du gure, edo oso nekatute dau, eta ez dakipa. Beran, nebarreba potolo handi hoiekaz, zeu zerringo badeu, baina esperantzi eukin ebi dugu, eta beran amape,
saiatzen dan emuten, behintzet, euren tripi ebeteten da benien bestiek, bader hirugarrenak jateko aukerie dekon. Eta, bueno, gazte guztizok, ordu ebe ailegaten dauz, zezuek biherrak eta deko zuen zeitzeko, eta ez gure amaitxu, irudi honek ikusiten, badakizu honek irudizek zuzenien ikusi bat dozu bezala, eskolatik, baite zeuen etxetik, nahi dozuen lekutik, gurasori bezan, gure basu sartzeko ikusten zelan da bizen arrano arrantzaliek, eta zelan doien, hau txita txikizena jaio dana, ze hor ikusten dugu oso debil. Baina, bueno, esperantzi hor dau, aurrera segiduko badeu. Eta badakin lan asko deko zuela zuepe bai, hau namarretatik aurrera bebai, eta nik itxi ingo zaitxuet, baina ez gure itxi, lehen esan dutzuedan, kanta zoragarri bat entzun bari. Eta horretarako, urte batzuk direz, zuen kide batzuk, ez diez zuen eskolakoak batzuk, baina bai zuen lagun batzuk, arrano arrantzalean kanta bat egin dela. Artiako Montor eskolakoak eta Urretxindorra musikeko eskolakoak eiben kanta bat, arrano arrantzalieri zuzenduta. Bere irakasle bategaz, musikako irakasle bategaz, Unai Egiagaz eta horretxegaz amaitzuko dugu gaurko saioa. Eta zuek jarraitzu ikesten arranoagaz, eta badakizue, etzietatik be jarraitu aldozuela, Urdaibai Berzenterrek jarrite dekon zuzeneko kamara interesgarri hau. Konforme? Nik neu gero arte zakotzuet eta kanta honegaz itxikotzuet, eta ikesten dozuen letri eze oso politxe da, danon artien aldozue ganera abestu, gure badozue. Ontxe, ipinikot, eta amendoie, arrano arrantzalien kanta. Hor doie.